amairu egun eskaz esan du, baina amairu egun luzeak dira kanpainan ez indagizuet. Eta buelta eman baldin badegu, zuek argazkian ateratzeko zen ez pentsa, ipurria eta bizkarra eman nahi izan dizuegunik. Eta behin gauza bat aitortu behar dizuet. Neri esan ziaten lehenik Urolako bailaran eman behar genuen mitina Azkoitik jan zela. Baina nik esan nien, ni Azkoitira ezin naizela joan aspalditxo. Orain dela urte pila bat, halako hauteskunde mitin batean esan nuen Roman Sodupe zeukan etxean gaztetxe harra egin zitekela Azkoitiko gazteentza eta asarratu nintzen. Gero konpondu ginen berriz ere. Baina oraindik orain kontu handi ibili behar naiz Azkoitira joaterakoan eta horregatik segurazki ez dizut esplikatu, baina gaur horregatik gaude Azpeitian, ez Azkoitiarra gutxiago direlako, hori argi gelditu daila, bestela arazoak ohiko ditugu. Eskerrak lehenik eta behin ona etorri zareten guztioi. Gaur nire hasiera honetan gogorapen batzuk egin nahi ditut. Lehenengoa, gaur 72 urte bete duen Leonard Peltier, Amerikar Indiarra, 40 urte luzez kartzelan dagona Estatu Batuetan, eta gaur hemendik Azpeititik Europako indigenak ere berarentzat gure zorionik beroena eta bere askatasuna aldarrikatzen dugu. Eta bigarrenik, atzo betetzen zen urtemua Salvador Allende Txileko Herritar Batasuneko presidentea hil zutenekoa. Eta beraz, hemendik ere gure oroitzapena Salvador Allenderi eta munduan dauden preso politiko guztiei eta beste mundu baten aldeko borroka egiten duten guztiei. Batzu diote Euskal Herria oasi badala. Euskal Herrian ez dago gatazka politikorik, ez dago gatazka sozialik, ez dago gatazka ekonomikorik. Hemen dena da bakearen eta paktu sozialaren erreinua. Baina gu horren aurrean argi eta garbi esaten dugu hori ez dela horrela. Eta zuek Urolan hori badakizutela. Askotan aipatu egiten dut gaztei gehien bat, gizarte honek, jendarte honek posmodernitatetik poskrisira pasatzen ari dela. Eta egun gaztek bizi duten egoera oso larria dela, baita langilegoak ere, baita herri arruntak ere. Nunbait askok esaten zuten gure gaztek bere ikasketak burutzen bazituzten, masterrak egiten bazituzten, hizkuntzak menperatzen balin bazituzten, oso etorkizun oparoa izango zutela. Baina kapitalismoaren gezurrak erori dira. Kapitalismoa, errepresioa eta gezurra besterik ez dakarrelako normalean bizitza sozial eta herritarrera. Eta orain, inzertidumbrea, ansiedadea, bererriti jun beharra, miseriako salariopean lan egitera kondenatu egin dituzte. Urolan ongi dakizue, zer dan krisia. Urolan, 2011an, langabezia ehuneko hamaiketatik ehuneko hamazortzira basatu zen. Enpresa referentzialak istera jo zuten, Corrugados, Azkue, Grumel eta beste batzuk. Eta orduan hemen gauza asko zalantza jarri ziren. Kapitalismoak planteatutako etengabeko azkundea zalantzan jarri zen. Gaztek bere bizitzari buruz zituzten zertidumbreak zalantzan jarri ziren. Baina hemen Urolan gauzak ere horren aurrean beste erabatetara egin dira. Hemen Urolan Azpeitiko udalak, hemen daukagu alkate jauna nire aurrean, gauzak bestera batetara egin zitezkela frogatu zuen. Eta 700.000 € jartzen ditu beti ere industria sustapenerako. Eta langabetuei ekipen empresarialak martxan ero ekipen ekonomikoa martxan jarri nahi balin badituzte, lehenengo urteko gastu guztiak doain jartzen
diete. Eta horretaz, esan nahi duguna da, momentu honetan lagabezia urola mailaran, eguneko amaikamabian, egon daitekela. Eta horre frogatzen du gauzak bestera batetara egin daitezkela. Baina hori baino importanteagoa iruditzen zain langile ikuspegitik, ero herri ikuspegi batetik, mai gainean jartzea beste gauza bat. Enpresasko langileen esku gelditu dira, eta kooperatiba bilakatu dira, eta ekonomia soziala indartzera etorri dira. Eta nik uste dut askotan maiz hitz egiten dela lehiakortasunaren inguruan, kompetitibitatearen inguruan. Baina nire ustez eta gure ustez EH Bildu konformatzen dugun koalizio honetan, askotan planteatzen dugu beste baloreak behar direla indartu beharrekoak. Beste batzuk direla indartu beharreko baloreak. Eta kooperatibismoa eta ekonomia soziala horretan oinarritu egiten da. Zene eta norbait lehiakortasunean oinarritzen baldin bada eta norbait lehiakorra baldin bada, horrek esan nahi du beste bate lehiakor izateari utzi diola. Eta guk horren aurrean kooperazioa, elkarlanguntza, auzolana planteatzen dugu. Horregaitik EH Bilduk argi dauka lehentasunezko gauza dela enplegua sortzea. Enplegua bai, baina enplegu duina. Esa es una de las prioridades, la prioridad para EH Bildu. Construir y conformar empleo, sí, pero empleo de calidad. Empleo que se ancle en las raíces de este país. Empleo digno con salarios dignos para la gente y un futuro económico diferente para nuestros jóvenes. Porque un país que condena a sus jóvenes al exilio económico no es un país decente, no es un Estado decente. Y eso es lo que está ocurriendo en este país. Verás, oasisik ez dago hemen, hemen ardurak ere badaude, ardura galantak, eta horren aurrean guk proposamen zehaz batzu planteatzen ditugu alor sozialean. Porque hemen dirua egon badago, diruaren banaketan dago arazoa, politika fiskalean dago arazoa, iruzur fiskalean dago arazoa, hemen aberastasuna banatu egin behar da. Herrialde bat benetan garatua eta demokratikoa izan nahi baldin badu. Beste egunean, lehendakariak esan zuen, beraiek ez dutela ekonomi planifikatuan sinisten. Hau ez dela Sovietar batasuna, kontuz. Beldurra mateko hitza erabiltzen dute, Sovietar batasuna. Eta hau zer da, ba? Hau liberalismoaren erreinua da, hau entxufismoaren erreinua da, hau korruzioaren erreinua da. Hemen, aberatzak gero eta aberatsagoa dira, eta pobreak gero eta pobreago. Hori da benetan hemen dagoen errealitatea. Eta errealitate horri etzaio aurre egiten politika planideroarekin edo ambigotasunarekin. Errealitate horri aurre egiten zaio azpitik, herritik eta ezkerretik. Antolakuntzarekin eta lanarekin, antolakuntzarekin eta borrokarekin. Horregaitik EH Bilduk bestea beste proposamen batzuk planteatzen ditu. Garapen industrialerako funtsa bat martxan jartzea. I+D+I-an Europarko porzentajetara heltzea ehuneko hirua. EH Bilduk argi dauka, badirela gauza batzuk orain konpondu beharrekoak, urgentziaz konpondu beharrekoak, baina EH Bilduk ere oso garbi dauka, oraingo soluzio bideak biharko aukeretan bilatu behar direla. Ero bestera batetara esan da, gure programa politikoar, gure kinbide politikorako, egin behar dugun planteamendua, biharko arazoi aurre egin behar diola bai, baina argi eta garbi kontuan hartuz gainera, gure arazo estrukturalei ez diogula aurre egingo herri honek buru jabetza ez badu berreskuratzen. Eta beraz gu bi aldeko txampon baten programa bat planteatzen dugu. Enplegu duina sortzeko bai, bihar, baina baita ere jakin eta jendeari argi eradirazteko, hemen buru jabetzan dagoela gakoan. Zene eta asko esaten digute buru jabetza identidadearekin ikusia daukala. Nazio identiarekin, kulturarekin, banderekin ez ezakiz zer gehiago eta zera barrekin. Eta hori ere bada buru jabetzaren zati bat. Baina buru jabetza gauza simple bat esan nahi du. Eta da, hemen Euskal Herrian lan eta bizi egiten duten herritarrek bere bizitzaren kontrola berreskuratu egiten dutela. Hori da buru jabetza guretzako. Guk, Euskaldunok, buru jabetza berreskuratzea.
bestea beste beste politika sozial, ekonomiko eta industrialak martxan jartzeko. Eta inor ez dezala bere burua engainatu. Espainiar estatuari lotua hemen ez dago alternatiba sozial aurrerakoik. Bestea beste, zanpatzen eta inposatzen dizkiguten markoek ez digutelako tarterik ematen. Ez digutelako tarterik ematen guk nahi ditugun politikak erdiesteko. Eta beraz, batzuk kea saltzen dute eta beste batzuk kea bi aldiz. Hemen burujabetza eta alternatiba soziala gauza bera dira. Hemen burujabetza eta alternatiba aurrerakoiak gauza bera dira. Hemen burujabeak izan nahi dugu, bai, euskalduna garelako eta ez espainolak. Eta hau ere esan behar dugu, aspalditxoz delako entzuten gure herrian, gu ez gera espainolak, ez gera frantsesa, gu euskalduna gea, eta arro gaude euskaldun izateari, eta inabilitatua gaude, eta arro gaude inabilitatu izateari. Horregatik, EH Bilduk proposamen bat egin du aurrera begira. Planteamendu zabal bat egin du aurrera begira. Akordiotarako bere borondatea mai gainean jarri du. Bai PNV-ri, bai Podemosi, bai erakunde sindikalei. Eta erakunde sindikalei eta horrei buruz hitz eginda gauza bat esan nahi diot gaur lehendakariari. Lehendakariak beti hiru probintzietako egoera eta egoeraren inguruan hitz egiten duenean, beti alderatzen ditu hemengo datoak Andaluziarekin edo Extremadurarekin. Mediokreak beti ere konparatzen dira txarrago daudenekin. Guk hobeto daudenekin konparatu nahi gea. Eta beti buruan sartzen saiatzen diren gauza da mantra bat izango balitz bezala, hemen hobeto bizi gera Espainian baino, PNV-ek oso ongi egoki eta oso egoki kudeatzen ditugula ditulako gauzak. Eta hemen Urolan planteatu ditugu zeintzu diran datuak. Ze gertatu da langabeziarekin eta guzti horrekin. Ba ni gaur lehendakariari hemen Azpeitian, Azkoitin ondoan dagoen herria da, esaten eta Azkoitiarrei ere menzioa egiteko. Hemen esan nahi diugu ere, hemen hobeto bizi garela, bestea beste hemen badagolako sindikalismo bat, nazionala eta klasekoa, bestea beste greba oroko lugari egin dituelako herri honetan krisiari aurre egiteko. Eta hemen badagolako ezker independentista bat, borroka egiten duelako, eta borroka horren bidez muga jartzen diola patronalari eta gobernu neoliberalei. Beraz, hemen, hobeto gaude, beste toki batzuekin konparatuta, bestea beste badagolako sindikalismoa bertzale eta klaseko bat, borroka egiten duela fabriketetan eta kalean. Eta hemen badagoela herri bat, eta ezkerra bat, eta ezker soberanista bat, gauzak bere tokian jartzen dituena. Horregatik gaude hemen hobeto, baina hobeto egotea nahi dugu. Eta horretarako burujabetza osoa nahi dugu. Beraz, herri hau berriz ere ispiluaren aurrean jarri behar da. Askotan egin du historian zehar. Herri hau askotan jarri da ispiluaren aurrean. Eta ispiluaren aurrean jartzea da diagnostiko bat egitea. Gauza nola dauden, ze alternatiba jarri behar dire martxan. Nik uste dut ariketa hori berriz ere egin behar dugula. Ta ariketa horretan guk argi planteatu dugu. Datorren legislatura hiru probintzietan, aukeraz beteriko legislatura izan daiteke, borondate politikoa baldin badago. Eta horregatik egin dugu planteamendu eta proposamen bat, bai Eusko Alderdi Jeltzaleari, bai Podemosi, bai eragile sindikal, sozial eta herritar guztiei. Hiru alorretan akordio zabala lortzeko. Alor nazionalean burujabetzara eta burujabetza lortzeko ibilbide horri bat paktatzeko. Alor sozialean hiru probintziak murrizketa sozialeri gabeko lurralde bezala izendatzeko. Eta gatazkaren ondorioan behingoan akordio zabal balortzeko, preso guztiak etxerak hartzeko eta kanpoan dauden guztiak etxerak hartzeko. Hori egin dugu, momentuz ez dute erantzun, baina hemen bi aukera daude datorren legealdian. Bata, ezker independentistak lideratu ero kolideratuko duen gobernu bat eta parlamentu bat osatzea, PNV-rekin eta Podemosekin, eta beraz hiru alor hauetan aurrera egitea, estatuari begiratu gabe eta herri honek dituen interesei
aurre eginez, ero bestela bigarren aukera badago, eta bigarren aukera ez gaitezen engainatu. Bigarren aukera PNV, PSOE, PP dira. Berriz ere, betikoan mantentzeko. Eta nik uste dut Azpeitian ere, komenigarria dela Eusko Alderdi Jeltzaleko buruzagi esatea, argitu behar dutela zein izango den bere autua. Zein gehiengoetan osatuko diran, ero sortuko diran. Zeren eta bestela, esan dezakegu, iruzur egiten diela baita ere beraien bozka emailei. Bere bozka emaileak eskubide osoa dutelako jakiteko 25 baino lehenago, zer egingo duten beraiek emandako botoekin. Eta bi aukera daude, berriro diot, gehiengo aurrerakoi bat eta burujabetzaren aldekoa osatu, edo berriz ere PP eta PSOE-rekin herri hau Estado Espainolaren hipotekapean ustea. Eta hori da, hemendik eskatzen dioguna, jendeak eta herriak badu eskubide osoa jakiteko zein izango dan zuen autua 25 aurrera. Eta hemen, Azpeitian, nik uste dut oso erretza dela galdera horri erantzutea. Urkullu barre egitea, ulertzen dira nahiko zaila dela, eta zailagoa dela. Baina halako galdera bat erantzutea nahiko erretza da. Eta herri honek merezi du halako erantzun bat edukitzea. Lehen aipatu dut herri honek askotan historikoki bere burua ispiluaren aurrean jarri behar izan duela. Eta hemen Azpeitian gaudela, gogoratu nahi dut, orain dela 80 urte eman zela altxamendu fasista. Orain dela 80 urte gaur, nire kamiseta Esteban Urkiaga EAJ-ko militantea fusilatua eta poetaren kamiseta ekarri dut. Zergaitik, hemen Azpeitian orain dela 80 urte Euskal Gudarostea osatu dezelako. Hemen herri hura orduan, trantze historiko batean jarrita bere burua defendatzeko autua egin zuen. Eta irakurtzen baldin badezute garai aretan Eusko Alderdi Jeltzaleak eta ELAk besteak beste sinatutako dokumentu aretan, gauza bat esaten dute, zergaiti borrokatzen zuten, zertara juntziren gerrara, zertako hartu zituzten armak herri hau defendatzeko. Ba oso laburki esaten zuten, askatasunagatik, demokraziagatik, aberriagatik eta justizia sozialagatik. Eta zer da ba gaur guk hemen planteatzen ari garena? Gauza bera planteatzen ari gara, justizia soziala, demokrazia, askatasuna, eta aberria, gure aberri librea, hori da gaur egun hemen ere egiten dugun aldarria. Eta orduan horregaitik gogoratu nahi izan dudet orduan gertatutakoa. Orduan hemengo gizon emakumeek oso trantze historiko zailean jarri zituzten, eta aurre egin zioten. Eta nik esaten dizuet, Maialenek esan duen bezala, hemen enkuestek esaten dute independentziaren aldekoak eguneko 28 gaudela. Eta nik esaten dizuet, hemen Euskal Herrian eta kasu honetan hiru probintzietan independentistak bozkatzen baldin badute, independentistak irabazi egiten ditugula hauteskundeak. Baina horretarako independentista bozkatu behar dute. Ambiguidaderik gabe independentzia aldarrikatzen duen koalizio bakarra. Horregaitik eta bukatzen juteko, sekulako negutegia antolatu dezutelako hemen eta sekulako beroa dagolako. Suposatzen du dela bere garaian esan nuela udara ondoren ere lorak sortu behar zirela Euskal Herrian independentismoaren eskutik, eta agian negutegia jarri dezute horretarako. Baina neguterik gabe ere hemen Azpeitian natural eta era naturalean esatera gatoz, gu ateratzen gera partida hau irabaztera. Inongo zalantzari gabe, guk badaukagu lantalde izugarria, badakagu ekipoa, baditugu proposamenak, gobernu programak, adituak, eta badakagu hori baino gehiago garrantzia handia duena. Badakagu borondate osoa Euskal Herria askatzeko eta Euskal Herria ezkerretik eraikitzeko. Horregatik animatu nahi zaituzte, hemendik 25-era eta gero ere bai, dena ez delako bukatzen 25-ean, lan egitera, gu badaukagu bilbide horri demokratiko bat Euskal Herria askatzeko. Oso simplea dena, gehiengoak osatu behar dira, bai Baskongadetan, bai Nafarroan, bai Ipar Euskal Herrian, eta gehiengo demokratiko horiek lortuta posible izango dugu estatu bat izatea. Beraz,
hemendik 25ra, lanera, ez galdu sekulan irrifarra. Irrifar egin behar da, borrokara goazelako, eta borroka egiten badugu, irabaziko dugu. Gora Azpeitia! Gora Euskal Herria eskatuta!